Hemen dago, iritsi da behartzen nuen telebista katea. Olasagasti Channel. Bo, ongi etorri, gure kultura osatio berri honta. Tratante batek baino diru gehiago irabazi nahi dek? Bolo, erresa, nik galdera egingo txut, eta konkursantiak erantzun. Erresa, emoteu, nio ez da. Eta guri inazteko, horneko konkursantia, porru deu, gabon, kaporru. Gabon, Josemai. Bolo, nervioso bolo? Hoi alda erantzun berako galdera. Txilo, nahi babua, galdera hortxe azagurzei. Coño, onzo bai. Bueno, ahora ni galdera. Nola deitzen zaio Frantzin? Esniai? Esnie? Light? Milk? Pasteur? Ja. Zaila asuntu da. Zea, berraza. Ha, nik jaurra, basait, frantzaz esaten, baina ez nia, ez nia, bihortu da. Ha, zea, llamadan komodin erabiltzio altzakat. E horre, eusi, zein egitu behar ditok. Arre bai, endatxan pixua zera eta are hain goik. Endatxan, hortu ditan, dosa ja prepatzen hasi guetxu baina. Oh, e horre, eusi. Abar. Zain da! Engrasi! Zain da! Engrasi! Zain da! Ei, ei, porro, bauzi, bauzi, bauzi. Engrasi, porro nam! Zain da! Porro! Ah, esan ba! Zara ira gara jontan daika, ama kasi jarri aldao! Ez, ez, ama onbo dao. A ber, konkurso batien natxion. Ta galdera, derantzun bainat, ta... A ber... Aitu galdera. Esan ba! Nola hostia esaten zaio, Frantzin esniai. Esniai, lai! Light nola izango ba, light plakatzeko zeltaka, frautoitako bata, light nola izango, hombre! Naiko, adeu! Hatu ba! Bueno, Andries, ez ega, detxion eta mutxua irantzunea botazak? Ba... Pasteur! Meka! Kaja guztan bixi, hartzi! Baina, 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 pasteur, pastela, eh, motel frantzin, pastela! Arreba, agarazu izin! Light! Yes! Kale indek! Bueno, segi etxea! Eta guan, urrengo konkursantia! Bo, segi zan aurrea, konkursua egin. Konkursua berrat egin. Tratante batek baino diruketio nahi aldek, konkursua. Urengo konkursantia. Bordatxo, gabon bordatxo. Gabon, jose nahi, ondo olai. Bueno, ondo, zelanko, amak ibizinauk, eunero baina jartezikia jateko baino, bueno. Bueno, da, otia gotza igual. Bua, baina behatzea jo, mantalez. Beharki, bueno, bera da, ze galdea tokatu zaigen. Balia, balea, ze familitakoa da. Ugaztuna, narrastia, egaztia, o, zamorrua. Hijo, semai, balea ez alda kartutxua, lazkan. Animali, jate, jo, animali, jai bezelako, animali, ja! Animali, ja. Bueno, egazti ezek, egan ez egiten da, narrasti ere ez, udetan biziek eta narratxa ezek, Josemai. Intsektuare ezek, ezek, agarra zamorro antzaik. Bueno, esan txak letran bat! Ugaztuna. Seguro, hala. Bueno, Josemai, zerdek ba ugaztuna? Esan txak letran bat, tio! Ah, letra. Ah, kantun bat. Balia, oi, zera, Benito Lertxundi kantu bat, eh, Josemai? Azkeneko diskokua, ez aiz guazen Nigeldo nola kantatu zin aurrenekua. CGM klase, katze ez zehone. Oie, bostu, korta! No grabez! No grabez! No grabez! Bo, segizan aurrea konkursu egin. Urrengo konkursantia, M3, gabon M3. Gau, Josemai, ondolei. Azkorek baino beto, gauzti izan da parri, txeteta. Bolo, hiri galdera. Ba, bota. Ze koloretako bazan, Santiago Gonzaldi zurutia. Kame, bio, zailera nahi tokatu bier. Errexe, ez tegit. Ez. Ze kolore izan gazen zali puta, honera, txeta. Ez da, beltza! Segur, bala. Ba, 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 beltza, beltza! Letuzak berreze, galdera, jainkuan izenien. Santiago Gonzaldi zurut ja, ze koloretakoa. Animali bezala istintuak egin jogatu gait. Beltza! Posa olemaz.
institutua egin. Sin duda. Bai, eh? Zeru hala. Bai, sin duda. Bertza. Trikuan institutua egin, aiez, karretera kruzatzeko, zea? Aipadeai! Aipadeai, M3! Zagoan, ze hostia. Ei, publikoan lotan, ze fristo. Ze hostia. Ei! Al perro hosti ya, al chai hosti. Geni, kusia, de tabakan, publiko alotan, inutil ya. Se hosti ya, se te. No grabes, se te. No grabes. No grabes. No grabes. No grabes. No grabes.